Arratzaldeon, ordu edeu, eta bigarrengo hitzaldire gatoz. Askoetiko zazpireun urte, badakezute Karta Puebla dokumento horren horitzapena daukagu. Lehengoan euki gendun hemen Antxoka eta baita hemen zen gendun Sonia San Jose. Sonia San Jose oso gaztea zela, bekaria hau ez dakit nola zebien, aurkikuntzan parte hartu zuen behintzen mundu ondine. Gaur dator Mertxe Urteaga. Nik Mertxe ezautzen dut, igual oain dela 40 urte urtiken. Historia ikasten hasi eta beak ja eskabazioak ematen zituen, Oiartzunen eta Artiturrin ibili ginen goian, Beloagan, eta ni kriban ipinen ditu eben. Aurkitzen, momentu hortan, pieza txiki ziela eta laskas de... Zuarrianak. Eta egon guztiz eta lekete pego, gauze txiki zen bilean ibiltzen ditzen. Eta ordu pasata, ordu etorri, eta antxin, eskiten. Zer da, egun batin, hain nintzen ologotzeko anfora baten zati handi bat. Eta, etzin eman bihotzeko gara ikusi nuen, gauze txikiaren bile eta anfora baten zati handi bat, hau dana lerre intzeben, zetik apropos kubun sartu ziren anfora baten pusketie. Eta gero, intimidadeko, personal arrazoiak euskago, bere naia nirekin egontzan, gau hantan, joan nintzaigun, hile nintzen. Hemen zazpi urtekin, akordatzen baneiz. Eta, handik aurrea, Mertxe, guretzako beti izan da, ardaz bat, arkeologian, nik usten dut Euskal Herrian une honetan, pertsona ospetsuenetakoa dela, rekonozimentu guztia dauzka. Arkeolan taldea sortu zuen, eta, San Martinen, esanen berda, San Martinen gertauzana oso kuriosu izan zen. Ni bi epoka auke ditutu daletxin, garezan, Juan Bagaztiek, Juan Bautista Gaztiek. Ordunen itun nagin banituzkeoen kartzelan nagoen. Eta urte oso txarra ziren, 1983 eta 14, krisi bildulgarri zezauen. Eta udaletxik langile, 5 langile hartu zentzitu, danai, kopuru bat, pintxatzeko barandilek, eta orduan, inkluso, semaforo dauzke genu zen, oinez dauzkeunak, eskerrak, eta hoxe pintxatzeko, eta abar da. Eta gero, hartu bai, baina egualde txarra etxezunen ze. Eta Ramon Unanu ezan alkate eta Juan ez aldoko ekide izoz, eurixeiti honien da. Eta, eta, bai, San Martinen ikusteat, hor utzi dauden etxe horietan, elize bat bada hola, eta bai, ipintzatze baietz. Ez seguridadeko papelik, ez argazkik, ez proiektoik, ez ezerrez, junitzen nigara, enan itun bezala, beste danan bezala, eta gotatzea, abertze hartetzea zion. Eta poliki dan hartetzen hasi izan, dan hartetzen, eta dan oso arauten. Eta zein bertzanan, darrepete bombio, hemen oso arkeologiko hon leikek. Eta Mertxeekin kontakta honun, Mertxe, hemen danak aizatzen, hemen prozesio bat erten hindu, elizeo bat, hemen erten hindu, eta hemen zehozein berdeu, eta ezke hemen aizatzen ezaten, soziedade bat, eta kaitoren martxan zagoen orduntzion da, telebistantzako gune bat, eta behitu inberko ze astarna dauden hemen. Eta, Mertxe Kortan Imperia Zosa, akoratzaltzea, ze izen dotore gaina. Engendun, arkeologia... Zerrekin? Geofisiko. Eta radarrakin. Eta gaina,
zein eukiko aholkulari, eta aldemeneku motxa dila, gu ez ginen motx geldiu. Londreseko museue, akordatzen? Londreseko museue. Bueno, Londreseko museo guketazia, eta gure mertxeantzen buru belarri aizan da. Egun baten otzen zindu, joan dana lagata etorri. Eta zer data, aina arkutu ziren, urruna hoxek, ontzi hoxek, zakin errautzekin eta bar. Eta, bueno, izin zan, asko direko, notizibili bat, hondi izin zan bezala, honek beste garai bat ematen digulako ulertzeko modue. Ulertzeko modue, galdera asko egiteko modue gure buruei. Eta, bueno, hemen daukegu, mertxe, 25 urte geruago, aurkikuntza entzuena, bere taldiekin, eta, bueno, ni 25 urte baita ere asko zezarro, baina, bueno, ilusizio berdinekin, orduan askoitia 675 ospatzen gendun, oin askoitia 700. Bueno, ongi etorri, dudari zute galdetu lasai behari, eta beste gauzerik ez dago, esateko, diputazioan dago, arkeologiko lanak egin ditu, profesionalki gauza asko idatzi ditu, eta, bueno, sartu Googleen mertxe urteaga eta ikusiko dezute zein den. Eskerrik asko eta zurea da hitza. Eskerrik asko, Juanba. Pixka usten badiogu mikrofonoa, jarraituko dudena kontatzen eta ni eseriko naiz hor zuen aldean eta kitxo. Ez du kontatu, justo honik nire ikasketa bukatu ondoren, berak aipatu zian, badago Azkoitin, ermita bat nahiko interesante, eta uste dut, 83 edo 4 zela, nik kotxe zatar bat naukan, eta horrekin etorri ginen, eta horri bili ginen, bueltaka eta bueltaka. Eta, bueno, hor gelditzu zen San Martin, Iraurgiko San Martin horren aztarnategia, izan zen, egun bateko ametsa, baina gero pixkanaka 10 urte pasa ondoren, hasi ginen benetan gauzak egiten. Eta nire hitzaldi honetan joango nahi sustartzen, alde batetik hor egindako aurkiketa bereziak, eta baita ere ermitaren eraldatzea nola joan den. Egindako lan arkeologikoa ez da ulertzen testu inguru hori gabe. Bere momentuan planteatu zen, eraikin horri berriro bere kristau itxura ematea, eta horrekin batera egin ziren lan arkeologikoak. Eta joango zeate ikusten irudi batzuk agian ahaztuta dituzue, baina ikusteko oso aproposak dira. Badago modurik hau pasatzeko ala? Bueno, hau da gaur egungo irudia, San Martin ermitaren irudia, bere dorre horrekin, Azpeitiatik etortzen garenean, hor erdian gelditzen da, faro bat bezala. Baina asko aldatu da azkeneko 30 urte hauetan. Eta joango gea ikusten nola zen, orain dela 41 urte, 30 urte, eta zer egin den lehen aipatu duten itxura hori jasotzeko. Zein da ermita horren historikoki giltza nagusia. Justo Azkoitia sortu zenean, hiri bildu moduan, hiri bilduen testuingurua ere edo eredua agian momentu batean ala bestean posible izango dugu eztabaidatzea. Baina Kastilako erregeak eskubide batzuk eman zituen hiri bildu hori osatzeko. Hiri bildua izateak esan nahi du araudi propio zituen hiri bat izan zela, edo izango zela. Eta eskubide horiek jasotzen zuen eskutitza foru izena edo karta puebla izena zuen. Kasu honetan, erregeak, Kastilako erregeak, bertako biztanlei, hiribildua sortu baino lehen, harana zen eredu edo erakunde administratiboa, eta Iraurgiko haran horretan sortu zen Azpeitia eta Azkoitia.
Orduan banatu egin zen, Arana eta bi erakunde berri sortu ziren. Azkoitia sortu zenean, eta ni hor beti Garmendia eta Miranda eta izen horiekin nahastu egiten naiz, baina erregeak oso aipamen polita egiten du, esaten duenean, zuei, iraurgiko biztanleei, hiribildu bat sortzeko horrelako eskubideak eta horrelako opariak egiten dizkizuet, eta hoien artean gorriz aipatutakoa. Potrosi, tengo por bien de les dar, zuei, un mortuero, 15 zenbaki hori sartu eginda hor, horrek esan nahi du lerroa aldatzen dela, transkripzioaren lerroa aldatzen dela, un mortuero que yo he en Beidakar, edo Beidazar. Ez? Eta orduan, Beidazar izeneko mortuero. Eta mortuero zer da? Bueno, hor dago, ondasun hori, toponimo bat ere bai, eta horrez da gelditzen, ze momentu batean, eta hori Juan Bautistak lortu zuen, beste dokumentu batean, 16. mendekoa uste dut, hor asaltzen da San Martín de Beidazar. Eta orduan, iraurgiko San Martín, Beidazar, puntu horretan, badirudi zegoelaia Karta Puebla eman zen momentuan. Eta lehendabiziko hiribildua sortu zen horren inguruan. Gero, ez ziren oso konformeko kapenarekin eta eskatu zuten toki saldatzea. Eta ja, jetxi ziren bera eta gaur egungo Azkoitiko Alde Zaharra da haren ondorioa. Baina, lehendabiziko hiribildua sortu zen tontor horren inguruan eta hortarako erregeak eman zuen eremu bat, eta eremu horren izena zen mortuero, eriotzarekin lotuta dagoen izen bada, de Beidazar. Beidakar idatzita dago, baina zedilarekin, orduan Beidazar, edo Beidazar. Bueno, hori izan zen lehendabiziko abia puntua. Azkoitian badugu hiribildua sortu baino lehen, erdiaroko aztarnategia izan daiteken toki bat. Bueno, eta zuek denboraren lerro bat izateko, gero hemen azalduko diren datuak ondo kokatzeko, prestatu dut horrelako gauza simple bat. Bueno, 0 urtea, orain dela 2023 urte, Erroman Augusto izeneko enperadorea agintaria zen. Eta oso ospetsua. Octavio, Cesarren, azkenean seme bezala izendatu zuten, Augusto, orain dela 2023 urte, Erroman Augusto izeneko enperadore bat zegoen. Gero jarri dut 100. urtea, eta erreferentzi bezala, Trajano jarri dut, Trajanoak zutabe nagusi hori egin zuen, eta zutabe horretan agertzen da, Dacia gaur egungo Errumania menperatu zuenean, hainbeste guda horren inguruko irudi batzuk, buelta ematen, kontatzen du historia osoa. Gero, jarri dut beste erreferentzi puntu bat, Konstantino, beste enperadore bat. Konstantino izan zen, kristautasuna onartu zuen lehendabiziko enperadorea. Eta gero jarri dut beste bat, eta ia 4. mendearen bukaeran Teodosio. Izan zen beste enperadore, eta enperadore horrek egin zuena izan zen, mendeetako panteoia bertan bera utzi, eta kristau erlijioa, estatuaren erlijioa bihurtu. Eta, oso ondorio potente ekarri zuen erabaki horrek. Dena den, handi gutxira, mende bat pasa ondoren, mendebaldeko erromatar imperioa desagertzen da, eta justo bisigotuek lortu zuten Akitaniako
eremua beraiek zaintzeko, eta hori ere beste historia honetan oso importantea da, eta, bueno, baino Akitanian, osea, gure mugatik iparraldera. Baino, gero Franco beste barbaroen leinu bat, finkatu zen Frantzian, eta bisigotuak Toledo aldera jetzi ziren, eta hor bere erresumaren hiri nagusia sortu zuten. Eta hurrengo puntua da, musulmandarrak noiz etorri ziren, 8. mendearen hasiera, eta honeaino iritsi ziren, eta Iruñean gotorleku bat ere jarri zuten, eta, bueno, han egon zen ordezkari bat, eta horiek beste historia batzuk dira. Baina, justo, San Martin, Irorriko San Martinen agertutako errauts ontzi horiek kokatzen dira lerro horren bukaeran. Bueno, bizka bat erreferentziak izateko, ze ez da erresa izaten gero horrelako aipamenak eta azalpenak bere tokian kokatzea. Bueno, orduan, joango gea, pixkat, irudi berri hau noiz sortu zen azaltzen, eta, bueno, hau da, hobeto horrela, ez? Irudi hori jartzen badut, alde handia dago, hasierako irudiarekin. Hau da, 80. urtekoa, 11, 12, 13, hortxe, ez? Eta nabarmena da, kasu honetan, alde honetan, horko terraza lauak. Hori esan zen lehendabiziko gakoa. Kristau itxura berreskuratzeko, zer egin alde horrekin zen, ez zuen, ez? Itxurarik eta orduan, bueno, lehen ikusitako planuetan agertzen dira. Horra behan, oinplantan, terraza, eta nola teilatua ez zuen terraza horiek babesten. Bueno, hor egin zena izan zen, hor ikusten duzu ez, terraza alde batera eta agerian, teilaturik gabe, ez? Hemen duzu. Bai, hor egon ziren, bai, egon ginenean lehendabiziko aldiz, udal langileen etxe bizitzak zeuden hor barruan. Merixu alde batia eta barrandero terraza horren zen, barrandero bizitzen. Bueno, ikusten duzu zein izan zen irtenbidea. Teilatua lusatzea. Lusatzea eta terraza horiek azpian jasotzea, eta erabat itxura hori aldatu egin zen. Bakarrik teilatuaren luzapenarekin. Eta, bueno, hemendik, honea. Eta justo prozesu horretan hasi ginen lanean. Berak kontatu du, ez? 25 langile eta zer egin, ez? Han sartu ziren, termitak bezala, pin-pan, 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 dena ustu, eta hala, baduzuia hau dena garbituta, hasi lanean. Hasi lanean, baina nundik hasiko gea. Eta orduan, hor ere aintzindariak izan ginen, ze gauza bada lurra mugitzea eta ikustea zer dagoen azpian, eta beste gauza bada lurra mugitu gabe saiatu azpian zer dagoen jakiten, baina lurra mugitu gabe. Eta hor egin genuena izan zen, hor ikusten da, geofisika. Hor ikusten da, nola ari da sartzen elektrodoak lurrean, eta kableak ere bai. Orain jarriko duten argazkia ere da arkeologikoa.
Egira ze ordenagailua, portatila. Garai hartako, lehendabiziko haietako portatil bat, baina horrelako behar zen, ze bestela ezin zen. Eta hor, bateriak eta